Kerman irakasle. Barkatu. Bai? Euskal Jaia antolatzen ari zarete auzoan, ezta? Antolatu dugu dagoeneko, horregatik ari naiz kartela jartzen. Zeinen ideia ona. Gainera, ekitaldi politak proposatzen dituzue. Baina kartel berri bat egin beharko duzue. Kartel berri bat? Zer ba? Honek akatsa duelako, begira hemen, folk jaialdia. Trikitrilariak idatzi duzue eta trikitilariak beharko luke. Hori txikikeria da. Mundu guztiak ulertuko du trikitilariak direla. Gainera, dirutza da kartelak inprimatzea. Ez ez, horrela utziko dugu. Agian hori txikikeria da, bai, baina akats berri bat topatu dugu. Begira hemen, herri bazkaria. Arraultza jarri duzue eta arrautza beharko luke. Tira, elerekin edo elegabe arrautzak beti arrautza. Inorez da horretaz konturatuko? Ba, ni konturatu egin naiz eta ziur akats gehiago dagoela. Begira da berri bat botako diot. Aizu, baduzu Euskal Jaira etortzeko asmorik? Ba, nuen asmoa, bai, baina antolakuntza kartelak bezain kaskarra baldin bada plan berriren bat pentsatu beharko dut. Ba, orduan, joan zaitez pikutara eta utz nazazu bakean. Argi ibili berri hitzarekin, batzuetan desegoki erabiltzen baitugu. Horren bestez, akats berri bat topatu dut, edota begirada berri bat botako diot, txartzat emango ditugu. Horien lekuan, obeda, beste akats bat topatu dut, eta beste begirada bat botako diot esatea. Aizu! Zu berriro? Ezin liteke. Bai, barkatu aurrekoa. Eskertzekoa da Euskal Jaia antolatzen egin duzuen alegina. Ekimen ederra da. Tira, mi esker. Nahi baduzu kartelak pegatzen lagunduko dizut, bio kartean egin dezakegu. Azkarrago bukatuko dugu horrela? Bai, mi esker, tori kartel batzuk. Auzo batzordeak antolatzen du jaia, ez da? Sekulako lana hartu duzue. Ala da, bai, baina jende dezente gabiltza auzo batzordean lanean. Oso kartel itxurosoak egin dituzu, eh? Diseinatzaile bat aukazue batzordean, ala guztio kartean egin dituzue kartela. Gu geuk egin ditugu, ez daukagu diru askorik batzordean. Nabaria da, bai. Markatu? Nabaria dela lau erreal gastatu dituzuela kartela hauetan. Deno kartean etzarete gai izan diru gehiago biltzeko. Zuzentzaile bat ordaintzeko behintzat. Akatzez josita daude kartela hauek. Bi txikikeria baino ez dira, ekarri. Bi, hiru eta lau. Begira, txokolata da lauetan jarri duzue. Eta lauretan behar du. 50. Urte urrena. Eta 50 loturik idatzi duzue. Ekarri nire kartelak, bestela 50 kokoteko emango izkizut. 50, banatuta. Banatuta edo lotuta, eman egingo dizkizut. Aizu! Biok artean, denok artean eta halako formak okerrak dira euskaraz. Horien ordez, bion artean, denon artean eta tankerakoak erabiliko ditugu. Arrautza elegabe, trikitilariak erregabe, 50 banatuta. Aizu, zertan zabiltza? Jakin daiteke? Ba, akatsak zuzentzen, bide batez. Beste akats bat topatu dut. Hemen, begira. Ekarri hori oraintxe bertan. Zuk zuzendu nahi duzu? Ederki, bazuk zuzendu. Eta bitartean nik beste kartel bat zuzenduko dut. Bion artean, bere ala bukatuko dugu. Geldi hor, nik ez dut kartel bat ere zuzenduko. Ez da zuk ere, sekulako lardazkeria egiten ari zara. Esan dizut, ba, obezela kartel berri bat egitea. Baina oso zekenak zareten ez. Zeure auzo bat zorde horretan, ba... Zekenak? Falta genuena. Tira, beste errotuladore bat ekarri dut. Nik ez dindut hau dagoen moduan utzi. Ekarri hori, ondo daude kartelak dauden moduan. Zure iritzia da hori, baina ez dut uste Euskaltzaindian iritzi berekoak izango direnik. Izan ere, guztion artean adostu behar izan dituzte idazkara guak. Euskaltzaindia? Mesedez, jai herrikoi bat besterik ez da. Jai herrikoia, eskertzen dizut hori gogoratu izana. Izan ere, hori ere gaizki idatzi duzue. Begira, banatuta idatzi behar da, eta zuek... Ezin liteke, ezin liteke. Aizu! Euskara zuzentzaile sartu zaigu gaurko saioan gure Kerman.
Lehen zatian ikusi dugu batzuetan berri hitza desegoki erabiltzen dugula. Hala, akats berri bat topatu dut. Begirada berri bat botako diot eta tankerakoak txartzat emango ditugu. Horien lekuan, hobeda beste akats bat topatu dut edota beste begirada bat botako diot esatea. Bestalde, bion artean, denon artean eta tankerako formak erabiltzen ditugula ikusi dugu. Biok artean, denok artean eta alakoak ordea baztertu egingo ditugu. Hauze gaurko ikasgaia lagunok, zuek badakizue, ezta? Honekin edo arekin, baina egin.